Octubre rojo, Indiana Jones, nun dago Wally, nun Doraemon, aste santuko horretan, euria kanpoan. Eta gu ganbaran, zutondo gainezarrita, infinitora begira, zein erreza zan, zoriontzuak izatia. Ta heldu ziren herriko jaiak, kuadrillak txosnak egun alaiak, zure praka bakeroen artean izarretara bidaiak. Iotzak badu bide luze bat, etengabeko metamorfosian, atzo baietz esan eta etzi behar bada. Gaur egun gabiltz, atzera ta atzera, karramarroen antzera, gaizki esandakoak, barkatu maitia. Ikean erositako armairu honen barruan, argazki zarrak, kolorezko fularrak, gitarra jotzen ikasteko liburua. Octubre rojo, Indiana Jones, nun dago Wally, nun Doraemon, aste santuko oporretan, euria kanpoan. Eta gu ganbaran.